Bueno, gure gonbidatuak Irunberrikoak dira, 3 gazte dira, eta 15 eta 16 urte bakarrik dituzte, eta jada bigarren lana atera dute. Bai, Zuekin, gurekin, zuzenean, altxatu. Venga, ba. Zuek ez? Zaizate, altxatu da taldearen izena. Aurkeztu egingo dizkizuet. Arratsalde. Hemen ditugu gurekin, Iker, Ibai eta Julen. Zer moduz? Ongi. Ongi, zer abestuko duzu orain? Hitza. Hitza, zerra, single berriaren? Bai, disko berriko. Single berria. Bai, single berria. Bueno, nahi duzuenean mutilak. Bale, gero arte. Bat, bi, hiru, lau. Tiroka hasi baino lehen pentsa, hitza, haizea hartu apurka, hitza, gatillorik ez da pistolan pan, hitza, hartu zaiteztera. Zata hizkuntza, irakaskuntza, zata hizkuntza gure arma bakarrak direla. Zata hizkuntza, irakaskuntza, zata hizkuntza gure arma bakarrak direla. Atzo asko gaur bigabost, biharra unitzen zugari, hitzak izunak behar ditu izunak hitza beharrezkoa du. Hitza egan egiteko gaira, hitza egaztira, airean hitza gure babesa da, hitza librea da. Hitza librea da, hitza librea da, hitza librea da, hitza librea da. Zara hizkuntza, irakaskuntza, zata hizkuntza gure arma bakarrak direla. Zata hizkuntza, irakaskuntza, zata hizkuntza gure arma bakarrak direla. Hiruen artean. Hiruen artean zenbat urte? Bueno, 16, 16 eta 15. Berrogeita zazpi, Hitza entzun dugu, baina hau akustikoan izan da, ez da zuen estiloa, zuen estiloa rock estiloa dela. Bai, bueno, lehendabiziko aldea egiten dugun hau, eta pixkatu duri, baina bai, gure estiloa rocka, punk rock edo olako estiloa. Lehendabiziko aldi izateko, kategorin. Kategorin. Bueno, bai. Diskoa ikusi. Altxatu taldearen disko berria. Hortxe, altxatu. Bigarren diskoa. Hoi da. Ezta? 15-16 urtekin, bigarren diskoa. Hala esate zuen telebista itzalin behar dala, eta hola, eta ez da gure programa bat izango, ba? Bueno. Zergatik ez duzu hori abestietan? Bueno, askotan telebista, bueno, lako programak diferenteak dira, baina askotan, ez da pelota egiteagatik, baina askotan ez dakit telebista oso errepigagarria eta oso... Badana sinistu. Bai. Pixkat kontrolatzen gaituela eta... Eta beste honek esaten du, hitza eta hizkuntza zuen armak direla, hori argi gelditu da zergatik, eman nahi duzuen mezu hori. Bueno, hori Nafarroan kritika sogon dira ereduari, euskeraz ikasteko eredua, eta... Bai, ez esan, bai? Bai. Eta, bueno, Niturraman ikasten dut, eta Hirurok ikasi dugu euskaraz, eta ikasten dugu euskaraz. Eta bizkat hori kritika egiteko, egin genuen abestia. Hitza eta hortxe bideoklipeko irudik ikusten egea. Hitza eta hizkuntza gure arma bakarra. Euskal Herrian musika egiteko, crowdfunding, nola amariazuko oso mesatu? Crowdfunding. Crowdfunding, oso moda. A ver, Ángel. Crowdfunding! Eta zuen bideoi aukeratu ez bideoklipa inalizateko, ezta? Zemuz gunda asunto hori? Bueno, ondo, Ondo? Zenbat eskatu zenuten? 1.000 euro. Eta lortu zenuten? Lortu dituzuen? Bai. Gehiago lortu zuen? Bai. Bueno, bakarrik guri 1.000 euro, baina lortu dugu bai. Ze ondo, bai. Berreun edo. Aizu, eta zuen letrak, hola, generalen zertaz hitz egiten dute, ze asmari letra bat jarri diozu, ez? Hori horrek azaltzea. Azaldu. Ibai eta biok asmatikoa gara eta
barro gaude asma izateaz eta abesti bat egin dugu az. Eso eta adin hortan nola moldatzen Da ikasket? bertsio. Bertsio bat da Toi Dolzena. Toi Dolzena. Euskeratu dugu. Oso ondo. Ta, idade hortan ikasketak eta musika eta nola uztartzaia hori? Bueno, ongi. Ongi ikesateko, Ongi, bai. Gurasoak kontentu daude? Bueno, esan dute beraiek, baina. Hor da, esan dezatela beraiek. Galdetu. Esan dezatela beraiek. Hemen txeditugu. Bi aitak, hemen, etorri honea. Iñaki eta Daniel. Bai, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz daramate gurasoek beraien semeek olako musika egin eta kontu hau dena. Alde onak eta txarrak izango dira. Ba, ongi eramaten dugu, ezakit. Asko gustatzen zagu. Gustatzen zizue semeek egiten duten musika. Bai. Baina, alde txarrak esan gaur arratsaldean etzen duten beste zeregin hoberik izango, semeak kotxe zartu eta Donostiraino ekartzea baino, ez? Hori tokatzen da, larumatero ez, baina askotan tokatzen zaigula. Ez da, Joan, arrazoa handiena, baizik eta itzuli, eskotan. Itzuli, karo, kontzertutatik eta itzuli. Kontzertuak, eskola, denak konpaginatu daiteke? Oraindik bai. Oraingoz bai, eta eskolan... Ongi gainera. Hoi da, erantzuten duten bitartean, segi dezatela musika jotzen, ezta? Bai. Erki ba, txalo zaparra da hemen, bi gurasoak komenitu baute. Bueno, eskerrik asko urikote. Eskerrik asko eta sorte asko, Segi hola, Euskal Herriarekin. Sorte hori, altxatu!